Minutu, animaliek gero eta denbora gehiago igarotzen dute gizakiokin, baina horrek eragina aldu beraien jarreran, jabe bakoitzak pentsa dezake bere katu edo txakurra, triste, alai edo haserre dagoela, baina gaur argitu nahi dugu ea susmo horiek irati egie izan daitezen. Eta gehien batea gure jarrerak zer nolako eragina izan dezaken beraiena animoan. Horiek guztiak argitzeko gurekin dugu albaitaria Egoitz Bikandi. Egoitz, egunon? Egunon. Aipatzen genuen, gizakion artean bai argi dugula adibidez, antsietatea edo depresioa izan dezakegula, baina horri buruz ere hitz egin dezakegu animalien artean, txakur batek adibidez depresioa izan dezake? Bai, depresioa izan dezake, noski. Eta gainera beraiek, bere depresio hori aurkezteko era, desberdina edo, arlo desberdinetan edo ezagarri desberdinetan ikus daikegu, ez? Tristura izan daiteke horretariko sintomaren bat, baina gero bai, eukiten da beste konportamendu edo beste jarrera batzu, adibidez, beldurra eukitea, zaunka egotea, uluka, eta, oldarkortasuna bai, badoz, zenbat sintoma euki dezaketenak. Kasu honetan, txakurrei buruz bakarrik hitz egin galdetu dizut, baina etxeetan beste nolako animaliak ere badaude, horiek ere izan dezakete depresioa, katuek, txoriek edo... Bai, nik gainera pentsetan dut, katuen beren izaeragatik eukin dezakegula arrisku gehiago. Zergatik, adibidez, depresioan dauzen animali horre batzutan izten dabe jateari, edo jaten dabe era batera konpulsibo baten moduan, ez da? Orduan, jaten dabe, eta horrek eragina deko bere barneko sisteman, ez da? Eta bebai, jate izte horreri, horrek bebai eragina eukin dezake. Horretik, katuen ingurukoak normalean beraien arteko edo beraiekin deko guzen erlazioak eta apur bat gehiago zaindu beharko litzateke. Galdetu behar nizun, ikusten bali madugu gure katuak, txakurrak horrelako kutsuak dituela, horrelako jarrera arraroak erakusten dituela. Zein da hartu beharko genuken erabakia, zein izan dute irten bidea? Nik uste dut, espeziaren arabera, egin behar ditugula pozu batzuk edo gauza batzuk. Hau da, txakur bat adibidez, triste egoten bada, edo depresioarekin balieta badago, normalean zer behar izaten dago, kalera gehiago urtetea, aktibitate fisiko gehiago ukitea ez, beraiekin mantentzea, egotea, harreman hori, apur bat lotzea, ez da? Katuekin izaten da, zailagoa, azkenean beraien, askotan independienteagoak izaten dira, ez da? Beraiek erabakitzen dabe apur bat norekin eukin erlazioari, baina beraiekin bebai egotea, garrantzitsua da. Eta aldogun einean bebai, garrantzitsua da, ez egotea aldaketa ondirik etzean. Hau da, katu bat adibidez triste balieta badago, depresioakin balieta badago, beste animali bat sartzea etzean, problema areagotu egin dezake. Orduan, eukin behar ditugu kontu horiek, eta gero ditugun medioak hori konpontzeko, kontuan euki. Aipatu dituzu indartu beharreko gauza eta jarreretako batzuk, ez? Baina adibidez, txakurren kasuan abaritzen bali madugu deprimituta dagoela, zer saiestu beharko genuke? Eukin beharko genuen, batez be, mugatzen duena da animalia gurekin daukien edo daukagun erlazioa, ez? Orduan, txakur bat hartzea, adoptatzea eta gure adibidez lan orduak zabalak edo handia balieta badira eta etxean ezin baldin badagar egon, horrek eukin dezake eraginak takatuengan, naiz eta independenteagoak izan, bebai eukingo edo garrantzia orduan. Eukin behar duguna da, arreta eta aldogun bitartean edo hori, dedikatu edo eukin animaliekin denpora lasai hori, beraiekin egoteko, disfrutatzeko eta partekatzeko denpora hori. Seguro gure ikasetako asko nahiko eszeptikoak direla kontu honekin, txakurrek katuek depresioa izan dezaketela. Egoitz, zureko asko nabaritu duzu azken urteetan gero eta gehiago hitz egiten dela horri buruz, gero eta txakur eta katu eta maskota gehiago ditugulako? Nik uste dut gehien bat izan daitekela, pentsatzen ditugulako edo pentsatzen dugulako gure problemak, gizakien problemak animaliengan edo traslatu behar ditugula eta eukin behar dituztela gure problemak bebai, ez? Eukin badauki ez, baina garrantzi handia eukin behar da, adoptatzen dugunean edo hartzen dugunean edo kogunean animali bat, horrek badeko erantzunkizun bat eta hori eukin behar dugu kontutan. Egia da bebai, gertatu dela, txakurrak edo hartzen ditugunean, jasotzen ditugunean, txakurtegi batetik, eta eukin behar dugu argi eta garbi bai, animali horrek eukin behar da bela bere amekiko eta bere beste kumeekiko erlazio bat.
hori banatzen baldin eta badugu oso goizetik eta etzera horaten baldin badugu, sozialtasun puntu hori bebai eragina dako gero, handiagoa direnean animaliak. Bai, zalantzarik gabe, zaintzarik oberenak merezi dituztelako, munduko oberenak direlako. Eskerrik asko, Egoitz Bikandi. Zaitu, ez da bestaretik, bai. Entzun duzu, kontuan hartu beharreko jarrerak bai saiesteko, baita indartzeko ere, gure maskota triste xamar nabaritzen bali badugu, depresa izan dezake, beraz kontuan izateko gomendioak. Zariko da pentsatzen orain Xinba irati? Xinba triste gongo da, ez duelako irati etxean, noski. Deprimituta ez dut uste, ongi zaintzen dutelako bertan ere. Baina ez dakizu, ze bere Egoitz gainera hori esan dugu irati. Baina nera aitak bialtzen dizkite egunero bere argazkita bideoak eta ikusten dut pozik dagoela. Musu handi bat Antonioren zabaita ere. Amaraketa 8 minutu, Michelin ari zaigu